público no se vende, se defiende. Es un derecho, no es un negocio, Mancho. es un derecho. Es privatización y qué. Osasungintza okerrera dijoala, eta guk uste dugu osasungintza denon mesederako gauza bat dela, eskubide bat da eta ez da privilegio bat, eta orain kalte asko ari dela sufritzen. Alde batetik kudeatzeko sistema nahiko txarra dagolako, ari dira neurri batzuk emaitzarik gabeko bat egiten, eta beste alde batetik ikusten ditugu ere, alde batetik ez dela lehen mailako arreta behar bezain ongi sustatu, eta beste alde batetik mugimendu korporatibista batzuk ari direla sortzen, eta baita ere ikusi behar dugu osasun sistema publiko, integrala, duina, pertsona guztiontzat eta irisgarria indartu behar dela, batez ere hurrengo legealdian izango den osasun legeari begira.